Eskerrik asko etortzeagatik, hasiera emango dutzagu prentzaurrekoari, lehenengo egingo dugu euskarazko partia eta bueno, holan ber jende gehiago hurbiltzen bada, holan denbora ematen dutzagu. Ilabete honetan zehar datorren urterako udalarrekontuen proposamena da izpide. Honek isla eta iragina izango da udal enpresetan eta baita noski Arreagantzokian ere. Esan dezakegu ia urte erdia obrak eta espektakulurik eman gabe dagoela Arreagantzokia. Hau, estatuko eta nazioarteko konpainien obrak antzokiko programazioan erabat nagusia direla errealitateari gehitzen badiogu, ondorio estatzen duguna, bada, askoz gehiago eskaini diezaiekela tokiko taldei zein euskarazko ekoizpenei. Eta gehiago egin gizartearen gana antzokia hurbiltzeko. Jarraian, bihar udalantzokiko kontseiluko bilerara eramango ditugu neatze bildu daltaldetik diseinatutako proposamenen dekalogoa aurkeztuko dizuegu. Lehenengoa, kuartitos izeneko espaziorako. Demoraldiro, deialdi publiko bat irekitzea non bertoko taldeak euren lanak aurkeztu. Arreagantzokiko zuzendaritzari espazio honetarako programazioa egiterakoan eskaintza handituz. Bigarrena, programazioan euskal ekoizpenak handitzea eta ez daitezela kuartitosera mugatu, eszenatoki nagusian aurkezteko aukera izan daitezen proposatzen dugu. Hirugarrena, ezintasun bereziak dituzten kolektiboentzat espektakuluen egokitzapen plan orokorra martxan jartzea eta honen diseinuan, garapenean eta implementazioan arloko eragileak parte ardezaten proposatzen dugu. Aurrentzat, laugarren proposamen bezala, arte eszeniko guztia jasoko duen programa egitea, opera txikiarekin egiten den modura, proposatutakoa Bilboko eskolekin hitzartu eskero, aurrak antzerkira eta arte eszenikoen mundura murgiltzea errastuko luke, eta aurrentzat egiten dituzten bertoko taldeentzat aukera handia izan dakieke. Haien lanak non eta Arriagan aurkezteko aukera emanez eta antzokiko erabilera handituz. Bosgarrena, eta aurrekoan hildo berea jarraituz, arte eszenikoak gazteengana gerturatzeko Bilboko bigarren hezkuntzako zentroi bideratutako goizeko programazio berezia egitea proposatzen dugu. Segarrena, Arreagantzokiak hirian euskara bultzatzeko eszenatokia izan behar duela, eta honetarako Euskal Herriko euskarazko ikuskizunak eta obrak handitzea proposatzen dugu. Bilboko euskaltegiekin hitzartu daiteken aukera da, tarifa bereziak adostuz, proposamenaren bideragarritasuna bermatuz. Baita, institututara zabaldu daiteken eskaintza da. Euskarazko ikuskizunekin jarraituz, lehentasunezko ordutegian eman daitezen proposatzen dugu. Aurreko demoraldietan, ezoiko ordutegietan eta astegunetan izan dira euskarazko ikuskizunak eta horregatik euskaldun populazioa astialdi ardoan bigarren planoa batera baztertuz. Zazpigarrena, emakumeak egindako antzerkia. Denboraldiko 150-eko gutxienezko kuota emakumeak zuzendutako edota egindako lanetarako erreserbatzea proposatzen dugu. Antzokia aukera berdintasunerako espazioa izan dadin. Zortzigarrena, kultura pertsona guztien eskura egon behar duela oinarri hartuta, krisiak gehiago astindu dituen pertsonei eta bazterketa soziala pairatzen dituzten kolektiboi kulturarako eskubidea bermatu behar zaie. Horregatik, proposatzen dugu, Arriagan ematen diren espektakuluak ikustera joateko errestasunak eta aukerak eman diezaizetela kolektiboa hoi. Proposamena, arloan lan egiten dituzten eragileekin eta gizarte ekintza sailarekin batera kudeatu beharko litzateke. Bederatzigarrena, Arriagako kontseiluko funtzionamenduaren azterketa eta berrikusketa egitea proposatzen dugu. Honen gardentasuna eta parte hartzea handitzeko asmoz, arloko eragile zein langile elkarteak sar daitezen proposatzen dugu. Eta, amargarrena atazkenekoa, antzokiko aurrekontu parte hartzaileak. Aurreko puntuan aipatutako elkarteekin aurrekontua konpartitu, iradokizunak eta ekarpenak egiteko aukera izan daitezen.